Eutzeko kaleko afari solidarioak taldeko bolondresei janaria banatzen jarraitzen Egiako auzoan. Atzo gauean eman zien udaltzaingoak banaketa jasotzen den tokira bertaratuta debeku horren bere. Orain arte udalak baimentazitoa eman digu. Jakin baitzekien afariak ematen genituela eta udalarekin hainbat alditan bildu garelako gaia hitz egiteko. Gaur arte ez digute eragozpenik jarri. Gaur ez dakit zergatik. Kartasuna ezin daiteke ere ditu izan, beraz alde neurrian ez gera eserita geratuko. EH Bildu eta EAJ euren berritze prozesuetan murgilduta dabiltza. Atzo aurkeztu zuen koalizio subiranistak publikoki bere ponentzia politikoa zeina abenduaren 21 arte osatzeko epea duten. Jeltzalei dagokionez berriz, Euskal Autonomia Erkidegoko tokiko zuzendaritzetako hautagaiek izenak ezagutzera eman dira jada. Ongi etorri guztioi, atzo arratsaldean aurkeztu zuen EH Bilduk Bilbon bere ponentzia politikoaren aurkezpen publikoa. Ekitaldian, koalizio subiranistako koordinatzaile nagusia den Arnaldo Otegi Euskal Herriaren estatus politikoaren inguruan mintzatu zen. Otegiren esanetan ezinbestekoa da nazio izaera aitortzea, baita estatuarekin dagoen harremana nabarmen aldatzea ere. Herri proiektu bat, estatus politiko berri bat adosteko, zabala izan behar dela hori, baina bi oinarri horietan oinarritu egin behar dela. Nazio bagara eta jendeak bozkatzen duna errespetatu behar da. Eta zentzu horretan uste dut oso interesgarria den garai historiko batetara heltzen ari garela, eta herri honek aukera hori aprobetxatu behar dula. EAJ-ko lurralde zuzendaritza berrien aukeraketa prozesuaren aferan hautagaitzetako izen berriak azaleratuz doaz. Hala, Jone Berriozabal, Inigo Ansola eta Maria Eugenia Arizabalaga izango dira Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan alderdiak proposatutako hautagai ofizialak hurren ez hurren. Hala ere, tokiko asanbladek ere egin dituzte euren proposamenak. Gorka Hurtaran Araban, David Salinas Bizkaian eta Eneko Goia Gipuzkoan hain zuzen ere. Mila 1979ko urriaren 25 sinatu zen Euskal Autonomia Erkidegoan indarrean dagoen Gernikako estatutua. 55. urteurrena goraipatzeko asmoz, bai PSek eta baita PPek ere ekitaldiak gauzatu zituzten atzo. PSek eta PPek Gernikako estatutuaren 55. urteurrena ospatu dute asteazken honetan Donostian eta Gasteizen egindako ekitaldietan. PSek Donostiako Miramar jauregian ospatu du ekitaldia. Bertan izan dira kontseilari sozialistak, legebiltzar taldeko kideak eta beste hainbat kargu instituzional. PSeko idazkari nagusiak Eneko Anduezak gehieneko handiko estatutu itun handi bat egiteko aukera azpimarratu du ekitaldian emandako hitzaldian eta nortasunaren gaia estatutuarentzako mehatxua dela adierazi du bertan. El Partido Socialista de Euskadi tiene muy claro que estamos ante una gran oportunidad
para hacer posible un gran pacto estatutario, un pacto que una y que no divida, un pacto de grandes mayorías que represente a la pluralidad del país. Pero como siempre que se les plantea este dilema, anteponen sus obsesiones identitarias, su sociedad monocolor, a una sociedad abierta en la que quepan todos los colores y también todas las maneras de sentirse una u otra cosa. Alderdi Popularrak bestalde Gasteizen ospatu du ekitaldia. Bertan Javier de Andrés, Euskadiko PPko presidenteak autogobernuaren kudeaketa okerra salatu du, estatutu berri baten beharra aldarrikatuz. Estatutu berri bat behar dugu. Pertsonengan pentsatzen duena, eta ez hausturan eta zatiketan. Eskerrik asko. EAJ eta EH Bilduk ez dute agerraldirik egin estatutuaren urteurrenaren harira. Izan ere, Maria Ubarretxena Eusko Jaurlaritzako bozeramaileak estatutua onartu eta 45 urtera 29 transferentzia bete gabe jarraitzen dutela deitoratu du. Datorren hilabetean hasiko da 2019an Bilbon boxen aurka gertatutako protesten inguruko epaiketa. Alderdi ultraeskuindarrak Atxurin hauteskunde ekitaldi bat gauzatu zuen eta hainbat herritarrek berau gaitzetsi nahi izan zuten. Fiskaltzak 7 eta 14 hilabete arteko espetxe zigorra eskatzen du auziperatuentzat. Boxek aldiz 4 eta 8 urte artekoa ustezko gorroto delituaren argudiopean. Ernaiko 153 kideek jasotako isunen eta horren harira abiatuko duten epaiketa prozesuaren inguruko xehetasunak eman zituen atzo goizean Bilbon gazte antolakundeak. Prozesu judizialaren hasiera data ere jakinarazi zuten azaroaren 28an izango da. Eusko Jaurlaritzako Segurtasun Sailaren aurka abiatu duen prozesu judizialaren xehetasunak eman ditu Ernaik asteazken honetan. Gogoratu dezagun pasaden maiatzean antolakundeko 100 kide baino gehiagoren aurka izunak jarri zituela Segurtasun Sailak 2023ko irailean 2 protesta ekimenetan identifikatu ostean. Esaten dugu desproportzionala eta arbitrarioa izan dela gure aurkako isun hauen prozesua, ohikoa izaten delako horrelako egoeretan prozesu judizialak abiatzea. Kasu hauetan epaiketa bat egoten da, frogak aurkezten dira eta horren ostean heltzen da epaia. Gure kasuan berriz, Segurtasun Sailak berak erabaki du zein motatako isunak nor isundu eta hauen prezioak zeintzuk izango diren. Horregatik esaten dugu erabat bidegabea eta desproportzionala izaten ari dela Ernairen aurka abiatu duten operazioa. Segurtasun Sailaren helburua Ernai ekonomikoki itoz, politikoki desagerraraztea dela nabarmendu dute, eta azken urteotan hainbat kolektiboren aurkako jazarpen estrategia baten barruan kokatu dute. Badela, bestelako Euskal Herri baten alde lanean ari garenon aurkako errepresio kasu bat. Kasu honetan, Ernairen aurkakoa izan da, baina helburua gazteria independentista osoa jopuntuan jartzea. Ernaik ezinbestekotzat jo nahi izan du egoera horri neurria hartzea, eta isunen aurkako helegiteak aurkeztea eta prozesu judiziala abiaraztea erabaki dute. Borroka bide horretan aurrera egiten jarraitzea dagokigu. Eta bide horretan kapitulo berri bat zabaltzeragoaz, hain zuzen ere, azaroaren 28an epaitegietan zabaltzeragoazen prozesu judizialaren bitartez. Horiek horrela Gasteizko administrazioarekiko auzietako epaitegian izango da lehen epaiketa, eta autu politikoa dela azpimarratu dute. Azkenik adierazi dute, hurrengo hilabeteetan Eusko Jaurlaritzako Segurtasun Sailak bere burua defendatu beharko duela. Donostiako udalak debekua ezarri die kaleko afari solidarioak taldeko bolondersei egian. Hala, astelehen gauean herritar talde baten segurtasun eza salatzeko eurek afariak banatzen zituzten tokiaren parean gertatutako iskanbilen ostean ezingo dituzte afari gehiago banatu auzo horretan. Bai ordea, Amaran eta Alde Zaharrean erakunde solidarioak agerraldia deitu du gaur arratsaldean egoera gaitzesteko. Donostiako udalak kaleko afari solidarioak debekatzea erabaki duela salatu dute kaseko kideek. Bartartu du erabakia udalak eta udaltzaingoaren bidez ahoz jakinarazi zien ekintzaileei. Orain arte udalak baimenta zitoa
eman digu. Jakin baitzekien, afariak ematen genituela eta udalarekin hainbat alditan bildu garelako gaia hitz egiteko. Gaur arte ez digute eragozpenik jarri. Gaur ez dakit zergatik. Elkartasuna ezin daiteke delitu izan, beraz, alde neurrian, ez gera eserita geratuko. Hiru txuloko hitzak jakinarazi duenez, udalak segurtasun arazorik ez egoteko debekatu ditu afariak egia auzoan eta bere horretan mantendu da. Guk hori jarraipena egin diogu eta orain arte ez dugu eskua asatu, zegatik arrazoia ez da baimena balin badaukan edo ez balin badaukan. Arrazoia da, esandakua da, segurtasuneko arrazoia. Horregatik, orain arte segurtasuneko arrazoia ikusita eta ikusita nola junden, orain da momentua, erabaki dugu orain dela momentua, aplikatzeko erabaki hau. Aurreko egunetan Alderdi Popularreko kideak batu zituen elkarretaratzearen eta tentsio momentuen ondotik debekatu ditu udalak, afarien banaketa eta delinkuentzia lotu zituen elkarretaratzeak. Donostian Aintzane Pujanaren erailketaren inguruko auzian epaimahaiak hartu du jada erabakia. Astearte eguerdian elkartu eta atzo arratsaldean jakinarazi zuten deliberamendua. Bi auziperatuak erruduntzat jo dituzteala, baina gizonezkoari soilik ezarri diote espetxealdi iraunkor berrikusgarria betetzeko zigorra. Donostian, Kabia Gipuzkoako Foru Aldundiaren erakunde autonomoan egindako 34 posturako lan deialdia baliogabetu du auzitegi batek euskara eskakizuna dela eta Aldundiak jakinarazi du jada helegite aurkeztuko duela. Kabia, Gipuzkoako Foru Aldundiako erakunde autonomoak egindako 34 plaza berriren deialdia bertan behera uzteko agindua eman du Donostiako epaitegiak. Euskara jakiteko beharrezkotasunak enplegu publikoa lortzeko oinarrizko eskubidea urratzen dutela argudiatuz. Donostiako epaitegi batek, Kabia erakundeko hizkuntza eskakizunak neurriz kanpokotzat jo ditu, bi langilek salaketa jarri ostean. Erakundeak B2 zein B1 maila eskatu izan ohi ditu kudeatzen dituen egoitza gehienetan. Horrela, epaileak Kabiak 2022an onartutako 54 zaindari egonkortzeko deialdia baliogabetu du. Epailearen esanetan, euskararen erabilera maximizatzeko lehentasun horrek lan eskubideen urraketa dakar, lanpostu batzuetan hizkuntzak gehiegizko garrantzia duela adieraziz. Erakundeak euskararen aurkako oldarraldi judizialaren baitan kokatu du auzia, hainbat izan direlarik euskararen aurkako sententziak salatzeko egindako mobilizazioak. Besteak beste 2023ko azaroaren 4ean Bilbon egindakoa. Epaileak beraldetik lan deialdian euskara maila jakin bat eskatzea, hizkuntzaren normalizazioa lortzeko modu bakarra ez dela azpimarratu du. Mugikortasunarekin leku aldatzekin edota formakuntzak eskainiz ere hori lortu daitekela aitortuz. Euskara eskakizuna udaltzain berrien erdiei soilik ezarriko die getxok. EAJak, PSek eta PPek adostu dute 10 udaltzain kontratatzea eta udalak soilik 5 ezarriko die euskara eskakizuna.
Gaur jarri dute martxan Herrigoraren agerreko uzta Euskarari puzka kanpaina. Atzo Bilbon egindako aurkezpenean auzolanaren garrantzia azpimarratu zuten. Euskara hasia da loratzen, eta horregatik jarraitu behar dugu ureztatzen, indarrez eta osasunez hasi dadin. Guretzat, Nafarro erdi eta hegoaldeko euskalgintza indartzea, bada euskera bera indartzea, bere osotasunean. Palestinako osasun etxe eta langileen egoera salatu eta euren babesa erakusteko asmoz, elkarretaratzea gauzatu dituzte gaur goizean Nafarroako ospitalean eta lurraldeko osasun zentroetan. Iruñeko Príncipe de Viana ospitalean izan da Irun Erregano. Nafarroako osasun etxeetako eta ospitaleko langileak kaleratera dira Palestinako osasun egoera zalatzeko. Hainbat elkarretaratze egin dituzte goizean zehar osasun etxe ezberdinetan, baita Príncipe de Vianako ospitalean ere. Palestinako osasun langileak sufritzen duten egoera salatzeaz gain, berehalako suetena, laguntza humanitarioa eta sanitarioa Palestina osora sartzea, osasun azpiegiturak eta bertako langileak erabat errespetatzea, nazioarteko zuzenbideak eskatzen duen moduan, eta Israelekin maila guztietan harremanak haustea eta bereziki Israelekin osasun arloko merkataritza harremanak haustea eskatu dute. Suetenerako Nafarroko osasun plataformak elkarretaratze gehiago egin ditu ostegun honetan, osasun bidean Nafarroko osasun zerbitzuko osasun zentroetan, Palestinari elkartasuna adierazteko. Protestetan, Nafasek berehalako sueten askatu du eskualdean. Nazioarteko araudia eta nazioarteko zuzenbide humanitarioa errespetatzea eta babesa eman die, gatazkagatik muturreko baldintzetan lan egiten duten Palestinako osasun arloko kideei. Urriaren 10-etik iparraldean dagoen guztia suntsitzen ari dira. Eta iparraldeko 3 ospitalei, Kamal Advan, Ospital Indonesio eta Ospital Al-Auda, ebakuatzeko abisua eman diete. Baina denok dakigunez ezin dugu ospitale bat ebakuatu gaixo kritiko eta gutuak eramateko beste ospitalerik gabe. Eta bai jakina, Israelek ere badaki. Badaki gaixo horiek guztiak eriotzetara kondenatzen dela, eta horixe bilatzen dute. Hain zuzen ere. Salatu dutenez, bertako osasun langileak lanez gainezka daude. Haien pazienteekiko maitasunaren adibide ematen. Duintasun profesional masiboaren adibide gisa. Hortaz, berehalako sueten askatu dute. Baita laguntza humanitarioare. Sueten iraunkorra. Laguntza humanitarioa eta sanitarioa Palestina osora sartzea. Osasun azpegiturak eta bertako langileak erabat errespetatzea, nazioarteko zuzenbideak eskatzen duen moduan. Israelekin maila guztietan harremanak haustea, eta bereziki Israelekin osasun arloko merkataritza harremanak haustea, batez ere Teba markarekin. Azkenik giza eskubideen defentsarekin duen konpromisoa eta gatazkan konponbide baketsu eta bidezkoa lortu arte, elkartasunekintzak egiten jarraitzeko prestasuna berretsi dute. Araban 50 suhiltzaile kaleratuko dituzte azaroan. Izan ere, 2022ko posaketak gainditutako pertsonek lortutako postuetan hasiko dira lanean, prestakuntza prozesua amaitu ostean.
Azaroaren 3 izango da Arabako hainbat suhiltzaileen laneko azken eguna. Asteazkenetik aurrera 2022ko oposizioak gainditutakoek haien prestakuntzaldia amaitu ondoren Arabako 50 suhiltzaile ingururen plazak betetzera pasako dira. Urteak lanean daramatzaten foru suhiltzaileen lan esperientzia eta prestakuntzak kontuan izan gabe. 2022ko lan eskaintza publikoak eztabaida handia sortu zuen jendartean. 114 plaza ziren eskaintzen zirenak eta lan eskaintza publikoetara aurkeztutako 1400 pertsonetatik 278 gainditu zituzten. Hau horrela, frogak pasaturiko 164 suhiltzaile lanposturik gabe geratu ziren, aldi baterako lanpoltsan sartuz. Langileek bitarteko egoeran zaudela eta lan kontratu mugagabeak zirela aitortu dute. 2022an sindikatu zein suhiltzaileek Arkaute Akademiak diseinatutako lan eskaintza publikoko modeloa kritikatu zuten, alde psikoteknikoa, alde teorikoa baino gehiago sustatzen zuela salatuz. Lan eskaintza publikoak errekurtso judizialen eta epai kontraesankorren ondorioz 2 urte daramatza geldirik. 2016tik hitzarmenik gabeko 180 langileko plantillarekin, ELA sindikatuak erantzunkizunak hartzeko eta konponbideak eskaintzeko eskatu die Arkauteko Akademiari eta Aldundiari. Izagaien etorkizuna arriskuan jartzen ari direla adierazi du gainera sindikatuak. Hainbat izan dira suhiltzaileek Gasteizen egindako manifestazioak. Plantilla handitzea, lan hitzarmen batera iristea, zerbitzuko zuzendari kudeatzaileak kargua uztea eta kudeaketa eredua erabat aldatzea dira langileek aldarrikatu izan dutena. Bozento taldeak Zamudioko errotatiban lanean dabiltzan 70 pertsona kaleratu nahi dituela salatu dute ELAk eta Comisiones Obrerasek. Guztira, 129 pertsonek osatzen dute Komentzo Grafiko Norte enpresako plantilla, baina enplegu erregulazio espediente bat dela eta aipaturiko 70 langileak kalera bota nahi dituzte. Nafarroako egoitzetan beste greba egun baterako deia luzatu du ELA sindikatuak. 2021ko azaroan negoziazio mahaia martxa jarri izenetik 22. protesta jardunaldia litzateke. Sektoreko langileen ustetan lan baldintzako betzea ez da Nafarroako gobernuaren lehentasuna. ELAk beste greba egun bat deitu du gaur Nafarroako erresidentzietako sektoreko lehen hitzarmena lortzeko. Sektoreko 22. greba eguna da 2021an negoziazio maila ireki zenetik. Langileek egiaztatu dute lan baldintzako betzea ez dela lehentasuna Nafarroko gobernuarentzat. Nafarroko gobernuak eta administrazioek orokorrean erabaki dute hau bezalako sektoreak enpresa pribatuekin kudeatzea, enpresa pribatuek kudeatzea, askotan putre funtsak diren enpresa pribatuak, eta horrek dakarrena da zerbitzuaren prekarizazio bat langileen prekarizazioarekin batera. Orduan, argi ikusten dugu, hau ere ezin dela izan mantendu daiteken eredu bat, eta horretan Nafarroako gobernuak jarri behar du soluzioa, eta soluzioa partida presupuestariak jartzea da. Sindikatuaren esanetan, klasearen eta generoaren ikuspegitik, beharrezkoa da langileek hilabete bukaerara iristeko baldintzak lortzea eta lanaldi iraunkorrak izatea. Eskatzitugun hobekuntzak batez ere jardunaldiaren ingurukoak, soldataren ingurukoak eta bajetan komplemento ekonomikoa egotearekin doaz lotuak. Ratioak ere hor sartuak daude, baina ratioak Nafarroako gobernuak azaldu digunez, ez dira hitzarmenaren edukia edo ez dira negoziazio eduki bat. Gainontzeko aspektuetan esaten duguna da 1.500 euroko soldat eduki beharko luketela gerokultorek, 1.522ko jardunaldia urtean eta baja porite kontingentzia komun horiek 100% komplementatuak egotea. 2025ko aurrekontua negoziatzen ari diren gobernuari eta talde politikoei eskatu die horretarako behar diren aurrekontu partidak sartzeko. Ez dago mai negoziatzailerik aurreikusita, proposamen berririk ez dagoelako. Beraz, sindikatuak argi utzi du mobilizazioekin jarraituko duela. Inigo Errejon Sumar taldeko diputatu eta bozeramaileak dimisioa emandu kargu guztietan eta politikagintza utziko duela iragarri du Ixa sare sozialean
publikatutako mezu batean fisikoki eta psikologikoki higatuta dagoelako. Pertsonaren eta pertsonaiaren arteko kontraesanek goia jo dutela onartu du. Azken hilabetetan hausnarrean aritu dela azaldu du azken asteetan bereziki eta prozesu horretan erabaki du nonbait Sumarren bozeramaile gisa dimititzea, Kongresuko eserlekua uztea eta ardura politiko guztiak alde batera uztea. Kulturan Donostiara gerturatuko gara, gaur goizean aurkeztu baitute Tabakaleran Gabriel Txaile artista argentinarraren inguruko erakusketa, bertan izan da Udane Arbeo. Tabakalerak erakusketa berria inauguratu du, zu eginez aldatu ginen izenburupean Gabriel Txaile artista argentinarraren obrak bildu dituzte. Txillidaren mendeurrenean kokatzen da erakusketa hau, batez ere Txailek eskulturak egiten dituelako eta bertan bere nortasuna ikus dezakegu baita zenbait autorretratu. Gabriel Txaile bera Argentinatik datorren artista gaztea dela esan dezakegu, ez? 40 urte dauzka. Nazioarteko proiektzio handia dauka, naiz eta gaztea izan, batez ere orain dela 2 urte Veneziako Bienalean horrelako eskultura monumental hauek aurkeztu zituen eta arrakasta handia izan zuen, oihartzun handia izan zuen eta horrela eman zuen bere burua eta bere lana ezagutzera. Besterik ez gure aldetik, informazio gehiagorako sartu hamaika.eus atarian edo kuskusiatu gure sare sozialak Espalak taldearen azkenengo abestiarekin agurtuko gara, ongi izan. Gaur hasita